Emakunderentzat beti da posgarria emakunde sariaren emate ekitaldia ospatzea, izan ere agerian uzten dauelako gure herri honetan pertsona asko eta erakunde asko daudela lanean emakume eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko. Askotan pertsona eta erakunde hauek ikustezinak izaten dira, edo euren ekarpenak ez dira nahiko aitortuak izaten, naiz eta haien eraginez lortutako emaitzak funtsezkoak izan diren. Horregatik beti da garrantzitsua hauei aitorpen publikoa egitea. Gure historiako emakumeekin ere gauza bera gertatzen da. Gaur ekitaldia hainbat euskal emakumeren izenak aipatuz hasi nahi izan dugu. Batzuk ezagunagoak dira, beste batzuk gutxiago, baina kasu guztietan jaso duten aitorpena ez da izan euren ekarpen eta merezimenduaren tamainakoa. Zor bat daukagu beraiekin, bidea zabaldu ziguten emakumeak baitira, eta nahiko genuke gaur egiten diegun omenaldi xume honetan, eta honekin zabaltzea ere aurreko belaunaldietako beste emakume askori, alor publiko ezberdinetan nabarmendu direnei, baina baita ere oraindik ikusezinagoak izan diren beste emakume askori. Askotan, gure alduntzerako irakaspenak, gure ama, amama, lagunak, lankide edo auzokideengatik jaso baititugu. Bakoitzak ditugu honetan gure referenteak, gure maistrak, gure ereduak. Haiek emandako irakaspenek zalantza gabe gure eskubide eta askatasunaren balioa erakutsi digute. Emakume guzti hauei aitortzarako ariketa egin dezagun. Askotan esan dugu berdintasuna ere ikasi egiten dala eta berdintasuna irakatsi behar dala. Gaur, hain zuzen ere, berdintasunaren gaineko prestankuntza espezializatua saritu nahi dugu. Aurreko bideoetan ikusi dugun bezala, gizarte honek berdintasunean prestatuta dagoen profesionalak behar ditu. Gaur saritzen ditugun Euskal Herriko Unibertsitateko emakumen eta gizonen arteko berdintasun masterrak eta Deustuko Unibertsitateko emakumen kontrako indarkerian eskuartzeko masterrak, berdintasun politiketan lan egiten duten pertsona asko prestatu dituzte, eta honek bermatu du besteak beste euren jardueran behar den genero ikuspegia txertatzea. Horregatik gaurko saria prestakuntza jaso duten guzti hauentzako ere izatea nahi dugu. Berdintasunaren aldeko sare hau osatzen duten pertsona guztientzat. Gaurko saria bi masterrentzat da, baina harago ere heltzea da gure asmoa. Sari honekin eskerrak eman nahi dizkiegu unibertsitatearen barruan urte guzti hauetan genero ikasketentzako lekua egiten saiatu diren guztiei. Egunero irakasle dabiltzan guztiei eta noski berdintasuna ardatz duten ikasketak aukeratu eta hainbat arlotan praktikan jartzen ari diren ikasle guztiei. Berdintasuna bikaintasunarekin lotuta dago, beraz argi izan, bikaintasunaren aldeko sarea osatzen duzue. Eta esker bereziak zelanez, saritutako masterretako arduradunentzat, Arantza Campos, Arantza Elizondo, eta Raquel Royorentzat. Eskerrik asko benetan egunero egiten duzuen lanarengatik. Eta besterik ez, mila esker.